Garapenerako oinarrizko baldintza giza garapen integralarekiko konpromisoa da. Nazioarteko elkartasuna solidaridad ONG-tik aldaketa globala eskatzen dugu. Pertsona, individual eta erakundeen parte hartze aktiboa eskatuz, guztion eskubideak era egokian azetu eta bete daitezan. Zi nazioarteko pasaportea mundu mailan burutu nahi dugun kontzientziazio kanpainaren simboloa da. Eskubideen eskutitz internazionala betetzea ezinbestekoa izatea eskatuko dugu. Zi nazioarteko pasaportea bultzatu nahi dugu milaka lagunek pairatzen duten gizarte bazterkeria eta segurtasun juridikoa ezarekin amaitzeko. Mundutik modu librean mugitu gaitezen bai herrialde batean zehar edo herrialde batetik bestera. Zi nazioarteko pasaportearekin gizarteriaren ongizatea lortzeko neurri orokorrak burutzea eskatzen ditugu. Ordiziatik, giza eskubide eta nazioarteko elkartasunarekin parte hartzaile aktiboa den herrialdea.